Arbitroa, ongitzia, lasai, bi asmatu dituzu 20 puntu, ez dago geizki, txalo bat, ez dago geizkita. Ongitzia. Lehenengo familiak lau asmatu dituzte 40 puntu, bigarrenak 20, bi asmatu 20 puntu, ez dago geizki. Ez dago geizki. Bigarrengo froga honetan, Xabier eta Mets, adibedertxi, txao, bueltaska bat, eman marko uste. Oan aita txok egin marko dute talana. Aio, pelaio. Bale, ba. Presta dute, Miguel, Xabi, amak isil-isilik, sarkunde itziar. Lehenengo galdera. Nori deitzen dio gehien telefonoz, Miguel, zure semek? Launei, baina... Izena esan behar? Sarkunde, kuiaita... Ion Letamendia. Ion Letamendia. Jone. Ion. Ah, Jon. Ion Letamendia. Jon. Izena Jon da, ez? Bai. Vale. Xabi? Amai. Amari. Ongido, Amari. Zein da bere bizitzako ametsa? Irakasle izen. Irakasle izatea. Ez da txarra, ez da lanpostu txarra. Futboleko jokalaria. Futboleko jokalaria. Bai, neska, ongi duitzen zait, oso ongi, Xabi. Hirugarren galdera. Zein da zuen seme alabek irakurri duten azken liburu edo ipuina? Ez... Ez duzu gogoratzen bat? Zesago du, ez duela irakurri. Ez, hori. Ez du irakurri. Miguelek esaten du ez duela irakurri. Xabi? Irakurtzen ere, baina nahuatzen nintzena. Erra botadiak. Ez da ideik egin. Erra botadiak, Xabi. Ez da ideik egin. Ez da ideik anera. Ze koloretako kantzontzilu edo kulerok gustatzen zaizkio? Txurixek. Txurixek. Naranjauekin. Etete txurixa, naranjau. Txurixa naranjauekin. Bueno, txurixe. Txurixe. Txuiek. Txuriak. Biek txuriak, oso ongi. Azken galdera. Ze ordutan ateratzen dira eskolatik eguerdian? Amabisek eta... Amabisek... Amabitarritan. Amabitarritan, bai. Amabitarritan. Arki bizidia biek. Amabitarritan baita. Amabitarritan baita ere. Oso ongi. Bos erantzunak, hemen dituzue. Benga gure gaztek, etorri honean. Ze gusto.